Berriatua Bizkaiko herri txiki bat da, Gipuzkoaren muga hurbilean kokatuta. Kantauri itsasertzaren ondoan dagoen Euskal Herriko iparraldean kokatuta dago. Berriatuak bere kultura eta ohitura nabarmenduak ditu, tradizioz beteriko herria baita. Hainbat ohitura daude, horien artean Santa Eskearen ohitura. Aspalditik datorren ohitura horretan, jendea etxez etxe joaten zen limosna eske. Gaur egun limosna dirua izan daiteke, baina lehen jangaiak izaten ziren, ondoren jaia egiteko. Arrautzak, odolesteak, urdaiazpikoa, txistora, ogia eta abar gehiago daude jakien artean. Janzkeranen inguruan, garaian garaiko jantzien gainean kolorezko oihalak, zapiak eta batez ere kolorez apaindutako kapelak janzten dira. Kapelen kasuan ohitura zen zapiz, paperez eta barrez koloreztatzea. Beste ohitura bat oio edo faizan lumak gehitzea zen. Txilinak eta dindirriak ere bai, entzunarazteko eta alaitzeko, eta makila apaindua eskuan, erritmoarekin lurra jotzeko eta lurra esnatzeko erabiltzen zen. Gaurkoan Berriatura etorri gara, Santa Eskearen inguruko xehetasuna biltzera. Horretarako, herriko alkatearekin eta herriko beste bertsolari batekin geratu gara. Ea zer kontatzen diguten. Ba aldago aldaketarik edo egokitzapenik egun berezia ospatzeko moduan, aurreko belaunaldiek ospatzen zuten moduarekin alderatuta? Bai, egokitzapenak eta aldaketak desente esango neuk eta gero egin biko dile ustot. Bat egunen zapature pasetik. Lehen Santa da esperan eitxezan beti eta jenti batzeko eta erretza itxiko biharraz da zapature paseu den. Hoxe bat importantiena. Bai, hoxe lehen egun errespetet ezanean lau esala, eta hoi zapatu token dana. Eta gero niak hor nagumetan dabe, karo, azte egun eta zanez, arratzaldin urtete ben, eta herrixen zierri utxezin, baina, karo, igual beko kalera etxita eta eltzezin, goxe gordu uxek, irurek, gaba luzetu itxezan. Eta, karo, rakutezin, gizonezko, nahuxek andraskon baten gozan, gizonezko izango zen, eta umeik eta esan egoten. Umeik igual esnatut entzutera. Eta oin pasatu de, alrebez, goxetik hasi, zapatu pinieran batanak libre deuzela, eta lehen arratzaldez, gero goxera paseu de. Bai, egokitzapena beti duten. Eta gero, bai, lehen baserri giro geixa zan, atari geixa, oin etxe geixa da, piso geixa da, kantetan ez di erretzeuek diferentik di. Eta orduan, horbe pixkat egokitu behar izan da. Bale, eta nola transmititu da tradizioa hori denboran zehar? Ez dakit, berritxo behintzet, betidanetik ezautu duen gauza bat danez, eta gure gurasuk eta era batera, bestera, gitxia geixa, baina Santak eta eurien beti urten izan da, umiek eta nausisek. Orduan pentsatu guk berez etorri den gauza bat, dala beste batzuten igual sortzen dana, lehenengo zeitzen den gauza bat, lehen esan dugun aldatzen jun dana bai, baina beti danetik euki dugune, eta de hecho azkenengo urtietan pentsatu nik indarra edo lako zer beste estatus bat hartu da. Zelan transmititu da neuri korteaten bakarra da, naturaltasunez. Esforzo biharri pariko honei eutzi bitzeu edo segidu bideu edo beti egin izen da, eitzen dan egin aldaketak eta egokitzapenak eitzen jongara, baina beti ezeutu izen dut eta espero beti ezeutu izeti aurrerantzien behar. Bai, horra adibidez, Santa Eskerako da berritxun eitzen da modun, koplaritxek biti ez, eta hori de klabi, koplaririk espalego, kanpotik ekarri biti, edo zera, zorizonez berritxun bertzolarizek beti gondi, eta lehen azpilaga, mugartegi, eguren, dakoroten aniolan altxu, deuzenak, gu baino nahikun dauzizio zinek, gero arek lagaten juneran edo danala altzale itez hartu zin, eta gero gu, eta aldatzen jungo horrepe, baina naturaltasun bat. Zer desberdintasun dago Berriatuko Santa Eskea eta beste Santa Eskeen artean? Nik desberdintasun handixena esango nuke eta hortik dator koplari eta trekitilari eta biherrizena dala bapatekotasunien eta bertan koplak zuzenien azmeten dizela etxe bako txanak. Bi anaiek Santa Eskeari buruzko informazio pixka bat eman da. Orain herriko koplari hasi berri batekin elkartuko gara amaren bazterretxearekin. Zein da zuen herrian egun berezi honen atzean dagoen jatorri historiko eta kondaira? Bueno, ez da galdera erretza baina zehose, alde batetik nik gauza desberdinak entzun eta irakurritxuaz.
batetik bada asko esaten dugun hori, udaberrixei deitzeko makilak hartuta eta lurre jotian historio hori edo bada. Baina beste irakurrenean beste lekun baten zelan hau da inauterixen hasieri, ezta? Ordune bada hor oin mozorrotu esateo, baina mozorro, somorro hor bai da zeo zer da honek badauke mozorro, somorro horren tankeran bat edo. Eta bai zeleike, bai udaberrixe dator eta behien bitzau, baina aldi berin esaten da konjuro bat modun zala. Iturenen zubietan ikustezu ezelan animalixen bustanak eta gauza ezberdinak ibiltzetxuela eurek somorrotzeko, eta bai esaten da konjuro bat dala plagaik ez etorteko. Udar berrixaz bata badator usta etorten hasiko da edo, eta hoxe plaga nori. Eta honepe badauke hortik. Zer esan nahi du egun berezi honek herritarrentzat eta zuretzat? Bueno, nitzeko urteko egunik ederna. Nervioso noten harine, baina politxena. Ze egun guztin kalin, egun guztin jantiaz eta egun guztin gustuko dugun zozerren ingurun batute egotizeten da. Eta herrixantzako gaur egun asko aldatu da herrixe eta igual danentzako ez da bardine izango, baina lehena bat izan diru jorge itxeko izetezan. Batzuten diru izetezan eta beste batzuten emote ben odolosti, txorixu edo ardaue. Zehoze jana emote ben lehen. Gaur egun diru. Eta lehen parrandi itxe ben, gaur egun eitxeu parrandi, baina diru hori ikutu barik. Diru hori herrixantzako izeten dalako, urtin ziar dago kixon ekimen batentzako edo kulturre arloren batentzako. Orduan, herrixantzako jarraitxubiko litzaken oitxu da. Berriatuko Santa Askearen inguruan gehiago dakizuelakoan, Zaindu ditzagun herri txikietako tradizioak.